3.600 pertsona baino gehiago batuko dira larunbatean munduko arrozen jaialdian. Aniztasunean eta bizikedetzan oinarritzen den ospakizun honek, auzoko talde desberdinei esker, musikaz, dantzaz eta larrikapenez beteko du San Francisco auzoa. Munduko arrozak, auzo honetan egiten den ekimenik parte hartzailena da, eta gehien bat kulturaniztasuna eta auzoko lagun guztia batzen gara arrozaren inguruan geure estimatizazio guztiak ezabatzeko. Arroza osagai oso unibertsala da guztiontzat. Hemen alkartzen gara auzoko guztiak eta auzoko elkarte guztiak urtean zehar egiten ditugun ekintzak eta denuntzia eta salaketak gure egoera apurtxo bat instituzioi jarrera bat eskatzeko konpondu egin behar dela. Auzo honetan kultur anitz eta jatorri anitzetako lagunak elkartzen gara eta auzoko talde edo elkarteentzako hau bada osagai oso positiboa, eta oso interesgarria, iruditzen zaigu oso aberasgarria dela. Hain zuzen ere gure auzoek pairatzen duten bazterketa egoera ikusita eta Idelek esan duen bezala estigmatizazio horri buelta emateko, ze hobe, arroza baino, arroza da osagai bat mundu mailan erabiltzen dena kultura ezberdinetan eta gastronomia ezberdinetan, eta guk egiten duguna hemen da, holako auzolan baten bitartez, jai autogestionatua da munduko arrozena. Ekainaren 11 eta 13 Euskalduna Jauregian Europako Udal eta Eskualdeen Kontseilua ospatu zen. Berdintasuna, aniztasuna eta inklusioa desberdintasunek batzen gaituzte lemapean. Gai honetan Bilbo hiria eredugarri ikustaraziz. Errealitatea beste bat izanik. Lehengo egunean Bilbon inklusio eta inklusio eta egoera sozialei buruzko sinposium bat egon zen udalak antolatuta. Eta bertan esaten zen, Bilbo zala hiri eredua berdintasunean eta argi dago ez dagoela, auzoetan lan hori ez da ikusten. Gure langabezi tasak segitzen du bere horretan, ez da? Hemen uneko 40ko langabezi tasa daukagu, auzoetan segitzen dugu eskatzen hobekuntzak, bai konbeientziarako, bai ekipamenduen aldetik. Gure auzoetan adibidez, bazterketa sozialean orokorrean bizi bagara, emakumeon egoera are larriagoa da, eta horretarako zonalde honetan, beharrezkoa izango litzateke emakume guztiok elkartzeko eta gure artean saretzeko bitartekoak topatzea. Arrozak bezalako jaialdi bat ere badela bide bat eta badela ere bitarteko bat, herri mugimendutik datorren bitarteko bat, hain zuzen ere, zonalde edo auzo hauetako emakumeok elkartzeko, saretzeko, gure artean kontaktatzeko, eta egun bizi dugun egoera hori iraultzeko. Munduko arroza jaialdia ospatu den 15 urte hauetan, auzoari begira, instituzioen jarrera aldatu ezarren, benetazko aldaketa auzolanari esker lortu da. Egia da, instituzioen partetik 15 urte hauetan ez dugula aldaketa hundirik somatu, baina bestaldetik, herritik bai ikusten da beste aldaketa positiboa, ikusten da ezoilik gure auzoan, baizik eta Bilbo mailan egon badagoela giro bat horren aldekoa eta bultzatzeko prest. Egia esan, igual azpimarragarriena da izan liteke jai honetan sortzen diren harremanak, kristolakoa dira. Kultura ezberdinetakoak, etorri berrienen arteko harremanak askoz ugaritu egiten dira egun honetan, eta horrek balio izaten digu guri, behintzat urte osoan lan egiten segitzeko, eta gainera euren gabeziak eta identifikatzeko. Jendea animatzea parte hartzera, oraindik ez badira apuntatu, segurazki lekutxoren bat egongo da talderen batekin, eta horrela gainera elkar konexioa errezagoa izango da. Bereziki konbidatzen ditugu auzoko emakumeak plazara hurbiltzera, eta horrela hasiko gara ere gure artean saretzen eta konektatzen, eta bihar eguraldia gure alde eta parte hartzera.